Kaixo, ongi etorri gorputzen buru jabetza transeskubideen aldeko geltoki bat podcastera. Bilgune feministaren lehenengo podcasta da eta momentuz bakarra. Eta, bueno, 3 saio izango ditu, hau 3. da. Arraio irratitik ari gera, Zarauzetik, eta hori, eskerrak eman ezkigo baitere lekua ustegatik irrati politontan. Eta bueno, trans eskubideen aldeko borrokari buruz hitz egiten ari gara 3 saio hauetan, eta horretarako berriro ere gure gonbidatuak, Lider Balantzategi Errasti eta Kaitalen Miner. Ja, honezkero ezagutze dituzue, orduan ez dute zer esango beraiei buruz. Bakarrik altzemu zaudete? Zemu zaizue tratatzen uda? Uda bezpera. Bueno, uda bezpera. Ondo. Egia esan kurtso bukaera gustu hartzen. Bueno, kurtsoa denentzat. Noski. Guretzat orain empieza el infierno, literal. Claro. Kanpoan barruan. Animo. Bai. Eta, bueno, gaurko 3. eta azken saioa danez etorkizunari begira jarriko gera, eta pixka bat horrez egin dugu egoera orokorra legeari erreparatu diogu eta beste, baita ere transfobiari eta erreakzio transbaztertzaileari buruz, eta oraingoan gehiago mugimenduaren barruan, Euskal Herrian, mugimendu transfeministan zer erronka dauzkagun aztertuko dugu, hortan saiatuko gara behintzat. Baina, hasteko nahi zuet galdetu ea ze amets daukazuen borroka transfeministaren barruan. Baino gehiago izan daiteke. Ametxo baino beraturiz eta besti bat. Ez dut gazteko, en ese momento. Ez. Ametxak. Jo, amets, bestaketa amets bada, desio ametxa pizkat antzerako, ez? Izango esan benetan, como sortzea espazio, más que espazio politiko, seguruak nun danok benetan gustora egon eta nun danok benetan parte hartu, nun danok benetan eduki bakoitzak bere modura, bakoitzak daukanakin frente itxeko sistema honi, no? Porque hori da behar reala. Bai, nik ere antzeko lekutik edo jo nahiko nuke, eta baita ere uste batzutan ametsa bezala edo desira bezala gure intuitiboki ateratzen ezkigun parte identitarioenak kanpoan usteko kapazizatearen ametsa daukatez, osea, ni gandik hasita, baina beldur naiz ekisetik behin, ez dakit ez, zein esaten dugun opresioen olimpiada famoso horiek eta baina baita ere benetan bizi ditugu norberak berea gehiago, eta nik uste aliantzak egiten ditugunean askoz espazio seguruagoak, hobeak, anitzagoak eta aberatsagoak izaten diela. Orduan, bai, amets bat hortik ihes egiteko, identitarismo separatzaileari ihes egiteko, holako zerbait. Bueno, etorkizunari begira eta erronkei begira jarriko garanarren programa hontan, baina izuet galdetu da zein unetan gaudela uste dezuen eta ze borroka espazio ikuste dituzuen aktibo momentu hontan. Ni Gasteiztik nator, eta orduan pixkat Gasteiz barra Arabari buruz itzen gut. Gasteizen ontxe bertan transfeminismoan inguruan ez dau aktibo ez, básicamente. Uste dute, pandemiatik ona, dana joan zan como desinfletan, eta badau jente, igual lehen transfeminismoan hiltzen ginen jente asko dago, beste kolektibo batzuetan banatuta, eta bezbertan bai lan itzen hortik, baina bizera kolektibo bezala ez dagoela esantiko Gasteizen. Baina Araban txautitiz, hor gaudio murri horretan, dos asteriskez mendialdean, eta badabiz mugitzen apur bat, eta aurten de hecho, lehen urte bukaeratik eta aurten, egon diz bastante eventuta horan, eta bero, Gasteizen egon izan dira, ez? Kolektibo asko, baina bastante itzalita Gasteiz bezala, baina Arabari alde bezala, espazio hor. Iragarri egon zan Gasteizen, zikanos 20, egon Bikarrai, egon zan, eta horregon zan como cambio generacional bat, eta gero hartu zan balak, egon zan talka, espazio okupatua, eta gero, urtean
ez Gasteiz mailan, sino Euskal Herri mailan hau zen, ezin kabitut, ezin kabituko gai prezidente bat jarri zagoela oso gisa, bertan parte hartzea izan zen niretzako bizitzako unas cosas más inflexio puntu bat gai, oso onditza, zer gorputz lori batetik nator, eta horrek bai realitatearen pertsepzio bastante aldatu dozta. Eta duan bizkat hori. Eta hain hori egoera bada, Gasteizen bastante... ez da kolektibo konkretu transfeministarik, baina militante transfeministak dauz beste espazio batzuetan, dauz etxebizitzaren hauza ongizi kolektiboan, dauz feminismo edo bai, fascismo feministekin, eta dauz bizkatana. Bai, nik beste, igual, ezakidez, kolektibo zuzenei edo konkretu begiratu baino, pentsatzen jartzen nintzen, zer eragin edo zenbateraino den transfeminista Euskal Herriko mugimendu feminista. Pentsatzen duen gehiago hortan, eta zenbateraino gauden horrez. Aprobetxatuz, adibidez, mugimendu feministak mugiatu gaitula podcasta egitera eta begiratuko bagenu mugimendu feministaren jardun historikoa ikusi dunuke aldaketa batzuk daudela diskurtsiboki transfeminismoa edo transfeminismoak enpatuta edo guztita edo gurea egiten, ez? Eta nahi hortu gustatzen zait pixka bat ikustea transfeminismoa den eragina ez dago definizio bat eta bakar bat eskerrak ez daukan, baizik eta kontestuan toki egiten dugunaren baitan definitzen dugun jardun bat da, ez? Atrebentzia ongi abitzatek esatea Euskal Herriko mugimendu feminista, transfeminista dela, ez denik esango, baina uste asko eran dula edo asko jundara nintzen rebisatzen, ez? Azkeneko jardunaldi feministetatik tiraka, uste hor ege batzuk aurrekotatik, 2008kotatik pelean sartu behar zirenak, 2008kotan kriminaldeak ziren, ez? Zer bezako bai ez, dekorremientoetaren maiaz, nezparero hau txaperrotu, antolakuntzan, militantzian zegoen jendeak ulertzen zula bai egon behar zuela, ez? Eta orduan uste, egiten dugun zerbait dara, egiteko asko dugun zerbait dara, jarraitzen dugula evidentemente izaten mugimendu txuria, nahiko heteroarenak duda ditut beti, eta hori topaketak eta bero ere. Baina, bai, izango genuke baietz, ez? Izan daiteke hori guztia, baina uste gutxienez intentzioa eta atentzioa ertzetan daukan mugimendu bat ere bagera. Eta gustatzen zait hori azpimarratzeak. Zer, hori naiz jarriko amonaren egiten, baina ni militatzen hasi nintzanean hori etzen nola edoletasuna beste batzuk ziren, Bueno, nik uste dut momentu triunfantea ez da ere bide honean. Edo praktika on batzuekin mitzagai ez da batzuetan beti. Pero nola, ingo dugun autokritika basen optimismo apur batekin. Bai, autokritikara zuen hartuko gara. Korapilloak eta erronkak ulertu da baita ere, orain gertatzen ari ez dian gauzak, edo hobetzeko daudenak, edo berpentsatzeko edo lantzeko. Zentzuk nabarmentuko zen guztiak. Nik egitekat, hemen maia pertsona ditzen dugu. Torratu zaiz, orduan. Dauz nago, zuk esan duzun egin asmoa behintzat badala. Baina gero hemen, legeak eta praktikan bezala, horre bai, badozela gako bastante, esanguratsuak. Eta, azkenen, uste duen saioan ningula berba erosotasun eta deserosotasunen inguruan, eta bizkat kolektibon barruan hor sortzen da lehenengo boteria harremanen mobila, ez? Obviamente ni ez banago beroso, eta zu bai, ni ez nahiz izango gai nire iritzia edo nire borroka zentroan jartzeko, eta zu bai, ez? Eta horra azten da, pero azkenean, baina egun margenetan bizio, margenetatik eraiki, baina azkenean margen horiek sisteman bertan daude. Eta duan, bidutzen gara sistemaren isla da, eta gertatzen diren gauzak, ez dira berdinak. Zorionez, baina antzepak dira. Eta duan sortzen diren boterea harremanak eta deserosotasun horretatik datoz uste dut. Orduan, azkenean, oso zaila da delegatzea como transgender, ¿no? Yo delego. Gente trans que haga sus movidas, que también van a ser men y que me digan qué hacer y yo lo hago.
Ez? Ze hori bat dau. Bai. Zer behar duzu, nori askotan hau, zer behar duzu? Zer behar duan, ez dakit. Behar dut, pizkoa responsabilidad aktiboa. Behar dut, nik ez dakit gana, nik ez dakit osoa, ni idea, nik improvisatzen dut egunean, betela buru dut, ni idea. Baina, ezin dugu jarri transpertsonen gan responsabilidad osoa di, zer behar duzu, zer egin behar dugu, ez da. Ez dakit, eta hor, revisate, mira berke, gizona izan bat eskatu digo, revisate. Bai, un poco, exactamente lo mismo. Pues te tienes que revisar, eta ez da erosoa, claro, gizonekin pedagogia egitea erreza da, es como, lo haces todo mal. Ez da, ez? Hori erreza da, baina gero guri esaten digutenean, revisate, eta hostia, eso como se hace, no? Ba, nik uste, korapillo handiena hor dago, da, ze, jo que sé, pues esan dut ez, gorputzlo de batetik dunato, zer bat. Asamblea batean lurean esatzen da gara, mundu guztia ez dago gustora. Eta absurdua dirudi, baina ni asamblea batean lurrean manago segita ez dago gustora. Pero ez dut zerengo, ez dut parte hartuko eta ez dut ezer esango. Por lo tanto, nire ideiako, nire beharrako, eta ez ni individu bezala nire beharra, sino nik militante politiko bezala ez dut ezakeran proiektzioa, ez dut ezakeran desira geratuko da hor, porque ez dut parte hartuko. Eta hori da, komunen bezalako adibide simple bat. Eta lako gozak izira kontrolantz. Eta egia da, azken urteetan ere bai, hor pizkartzen duela, enten asuntoa, hau ere bizkotxungo da. Zer nik ez dut uste militantzia esparruak terapia, esparru esan behar direnik. Eta nik ez dut uste egun erotzen da egunik, zer nago gaude. Ez, baina minimo batzuk bai markatu behar di. Zer bestelan, jende asko simplemente ez da gertuko. Ni nago behin leku batera, arrotza behin zaitez ez gutatuko. Porque ya bizitza da, eskandarroz da, ina hostia. Eta ni pertsonak egin esorain nago militantziaren pausa batean, ze arrotza da. Arrotza da beti, hori, en plan, esto trans, esto biología. A ver, zer dut, nuen. Igual, zuke ganek itzaren zailoguen buruz, orduak eta egon gaitezke esados, eta ez da eraso bat. Konkretu egon behar da, itzaken behar da gozen inguruan. Hori ez da arazoa da, espero dugunean beste pertsona horrek ez dutea ere osoa. Nik ez dut ere osoa, eta ez dut izan nahi gainera. Nahi dut jendearekin hitz egin. Nahi dut interpelatua izan, eta interpelatu, eta hortik eraikin. Eta nik uste dut korapilloa ninentzat hori guztia. Nik ez dut nahi izan biktima boteretsu bat. Ez dut izan nahi biktima, hori azten dut, hori baina hori esku, ez dut nahi izan biktima boteretsu bat. Orduan, hori ez gertatzeko, bakoitzak hartu behar du bere ardura. Eta hortik ja, etzaren. Obviamente nik, pertsona arrazak izatu batek nintzen duten badut, arazaren inguruan, bat, nondik itzen behar duren. Eta ez dut, ez jarriko ezer kuestionamenduan jartzen, ez ezer, eta itzen dugu, eta ez da eroso izango niretzat. Ez da eroso izango, baina ez que hortik hasi behar gara. Bueno, nik uste dut oso aizerala radiografiatzen deserosotasun hauen realidade bat, eta nik uste interpretu eta superrekonozitua sentitzen naiz guzti horretan hainbat egebota duzu, baina nik uste ni denekin, ez? Eta oso zaila iruditzen zen, batzutan ataskatzen gerarako, izan daiteke bat batean sartzen naiz kulpatxurian. Eta diskulpan, eta bat bukatzen dut izaten are eta amalegoa eta bukatzen dut kondescendentzia batean, eta horretan zua zerretzen zara, uste eta ez dagoela hau deneteko modurik. Eta hori edo bai, unartu behar dugu dago hori, ez? Ziguaztu da momentu batean, kokoteraino pasazeizurako hau azkeneko bostaliz, eta nik egiten dut intentzionarekin, da erosatzen dituz, baina aurreko batean esan zidan beste batek. Igual ez dugu asmatuko. Nik bai ikusten dutena oso importantea espazioak arrotz bilakatzen denuna eta galtzea zakit, ez? Militante bat izan daitekena kriston ekarpena egingo duena espazioak ez diolako arbidetzen. Baita ere superzilegi, deskansoak hartzen dena, eta barrez, baina hor bai dago ardura bat nola egin eroso, hau, X personentzat, aurrekoan nepatzen duna fokoa beregan egon gabe. Ez? Ez etorri bat, liak gustora zaude, iruditzen komentario egin duena oso fiskentitu zuen. Bera, bukatu dezake horretan, zer bestea egon da, ez amenitzea, ez? Zaila ikusten dut,
Horregatik hasi eta hasieran intentzionalitateari pixka bat jarriz, ze uste dut badagoela, hanka sartuta ere badagoela sektore handi bat, eta ez beti asmatzen Nicolet Forro, badagoela nahi bat, ez? Ni beti naiz, hanka sartuta ere hobeto egitearena, ez egitearena baino, ez? Honen gutxi bilera batean online, pertsona razalizatu bat mobiatu zen, batez perfil hori EBTS ezan, eta lehenengo esatzen gauza hori planteamendu oso txuria zela, ez? Ostra, egin dugu lan bat sartzeko, ja, ez dago momentuan, ja, gonbidatu dugu pertsona bat, eta esatezu, bueno, ez zegoen modu bat ondo esateko, pertsona ez dorazki kokoteraino dagontaz, eta bota digu, eta hori mara jaso, porque tensio bat badagoena. Eta hori zer pasatzen, aurrera, eta egiten dugu, eta ondo formulatzen dugu, baina eguan da, haserre bat berbalizatu nahi duena. Eta egoa ez dagoen bestearen ez, eta hori ere onartzea, jodidua da, eta sartzea pertsonara, nola nahi dut egitea, ez igual horren proka garea da, eta tokatzen dana entzutea, nazkatuta gote hori. Eta ni hor pres nago, ez? Baina, bueno, gero ere balioan jarri nahi dut beste espazio batzuk, igual ez beste transfeminismotik, edo bai, ez dakit jarroa definitu zer, baina transmaribigoio espazioak adibidez, zer erosoak izan daitezke batean arnasleku batzuk peina batentzat ez, feminismoan batean erota deserosoago edo arrotzago ikusi duena ere burua eta batean horako koordinadora txiki batean bada ere, zure irubitxito, zure pareko irubitxitoekin esan duzu, hemen etxean nago entzat, montan ez, eta ze beharrezko diren espazioiek ere bai, indar resultatzeko edo aurre egiteko edo pixatzeko, edo espazio nazionalizatu ezbiztoak, edo nizarrak itez, edo espazio erodiak, nik hor bai uste, tensioak egoten jarraituko du, baina dena ez da indarkeria adibidez, ez? Hitz bat batzuan nahiko ligero ditzen duguna. Bueno, orduan laburbildu izan genezake korapilo bat badagoela ez, egon badauden tensio horiei nola eman lekua eta hori pixka bat nola aberasgarra izan dadin eta onuragarra izan dadin pixka bat momentuarentzat. Zentzu hortan, aipatu dituzue, igual ez horrekin, baina aliantzak ez, zuk ere aipatu duzu jardunaldiak, nire sentsazio erean, egon nintzanean bai izan zen beste zerbait zegoela horrez, honezen beste jardunaldi feminista batzukin konparatuta bai, ez dakit, zeu zen abaritza zen? Lehenengo aldiz jende asko mazan ez. Bai. Eta ez. Ja, bai. Eta hori, orduan nire izan galetu pixkat aliantzai buruz zeinekin elkartu eta norantz juteko. Bai, nik uste dut tokian aldatzen dira realidadeak asko eta evidentzi bat esaten izela, baina justo horren aipatu dituzu ez, errelezen duzu, mendialdea, edo ezin dugu erabili formula bera ez, espazio guztietan, edo hiriak edo zea dukana ez. Nik uste oso importantea dela ingurura begiratzea pixka bat eta nor gauden eta nor egon daitezke eta nor ez gauden observatzea ez, eta hortik abiatzea. Aliantzak ez dugu mena aipatuko, ez nahi dut. Transmarigoio, puta, beltza, kripol, gorda, badakigu teoria hori, ja, demora asko goaz, definitu duen asterisko hori horren azpian nagozitezken gorpuz guztiak. Gertatzen ari dena ez dela gertatzen ari, leku askotan. Orduan, niretzako aliantzak baino, zen izan dituzken egin baino, gauzatzen hastea da ez. Eta batzuetan igual iritsiko dira gutxien espero dugun tokitik, ez? Igual dara benta osorkartean hasiko zera militatzen, nizarakit. Psikologikoa iritsi dadin zure auzora eta antolatzen eta batean horretatuko dira gauza batzuk, nik uste horre bai iriki behar degula praktika eta gura. Edo nola, nik uste dut transmarigoio espazioek niretzako garrantzia handia izan dutela, ez? Feminismoari akuilu edo rebetatzeko pixka bat egiteko, eta espazio nazionalizatuek eta kolonialek ere bai. Osa, tipo potente. Baina eski gero alazte banez berriz bukatzen dut, eta lobby aktivistek eta bar. Baina bakarrik ezin da lagunekin bai, lelo bat baina asko zailago praktika bat, eta egin ezean, batzuentzako bakarrik izango dira. Bai, eta nik uste dut, ados esan duzunarekin, baina nik uste dut lertu behar dugula transfeminismoa, transmovimendarekin aliantza egitea baino haratago doala. Ez dela bakarrik aliantza bat egin eta horrela ez, dela feminitatea eta maskulinitatea kategoria zurrun horiek berpentsatzea. Esparru guztietatik, ez bakarrik feminismotik.
feminismotik, arrasatik, gorputzaldietatik, osea, dala hori, ez da, hori esan duzuna, ez da, feminismoa transmariboio mugimenduekin aliatu eta bena, ez da hori. Da, espazio guztietatik eta beti argi izanez, kuestioan jarri behar dena dela binarismo hori, eta binarismoa ez bakarrik genero ikuspuntutik. Binarismoa zentzu guztietan, lodi argal, beltz zuri, emakume gizon guztietatik, ze binarismoak guztia hartzen du. Baitu, guke ikasleekin eta irakasleekin hezkuntzan badaketala pedagogiko ez zain hundi bat, baina bai simplea eta gero nahiko eraginkorra izan den eta uste aplikatu digula gure buruari da askotan sartzen gerala magnetu ikasgela batean azaltzen zeren LGTBI, zer den trans, eta horretatzen dena da araua gorpuztua duten edo araua bizial duten edo habitatua duten gorputzak lasai daudela eta ez da beraiekin eta ikus aspertu daitezke eta aldiz bazterretan gaudenak edo kasutan magnetu ikasleak deseroso daudela, ez? Berriro seinalatuak ari dako izaten. Eta aldatu genuen estrategia eta orain araua hitz egiten dugu bakarrik. Eta deseroso, lehenengo ikusteko denoi egiten digula modu batera edo bestera, eta deseroso sentitzekotan araua gehien betetzen dutenek senti dezaten. Eta uste aplikatu diogula gure mugimenduei, ez? Utzi dezagun bestea eta anistasuna gainera ja hitz ez dakit nasean, mehilatua eta plaztua dagoena da, ez? Eta itzen izagun araua eta itzen izagun zein normatiboa diren gure espazioak, deseroso sentiarazten gaituzen gauza guztietatik, berintzaite, norkauko hipoteka bat hemen, gauza asko begiratu ditugula, ez? Non ikasi du bakoitzak, zenbat lagun dituzu karrerarik ez dutenak, itzen daiteke leku askotatik, eta uste horrek arnasa eman digula, denoi, habitatzen dugun bazter horretan, ez egoteko bazterra zitza egiten, baizik eta badagoaduntza bat, eta kuestionatu handezakegula betere habitatzen ditugun zentroak. Eta joku interesgarria iruditzen zait, ez señalizazio eta akusaziopean, baizik eta osnarketa moduan radiografiak egiterakoan, ez? Esan ordez, zenbat pertsona lodi ditugu gure zonan, zenbat pertsona razializatu, zenbat beratxuriak, horretzen nahi, buelta ematea pixka bat, ez? Ez kulpatik, mintzat analisi egoki bat egiteko eta aldetu egizkena gauzak edalatzen. Horaxe, improbu. Bai, gainera, horren barruan ez, esan duzuna, bakoitzak badauka bere realitate eta bere bizipena, eta hor sortu behar dira, elkarrekin egoteko kalitatezko espazioak nun berpentsatu gure privilegioak, berpentsatu elkarrentzun, ez? Que parece basiko, baina ez da inbeste gertatzen, eta tampoco, zer esan duzu, zapalkuntzen olimpiada, no, sin medir, rollos, que susara gehiago honi, ez da hori da, berpentsatzea, espazioa sortzea, hori hitz egiteko, eta konflikto hori mahai gainean jarri, eta mastikar. Eta bakoitzak badu bere realitate, eta gainera hiri bakoitzean realitatea diferentea, eta zimaz, beste baitu gabe, como bakoitzak bere burua jarri hor, ni hemen nator, eta honekin zer, ez? Egin dezakegu. Eta transgaia voltatuz pixkat, ez? Ulertzea, como transgaia dela zerbait desidenfizetik atera behar dena. Zerbestean beti izango da transgaia. Eta hori ez gaia, ez zizgaia dago, transgaia dagoelako, eta viceversa, ez? Bate beste gabe zen existituko zera un oxímoron, si no hubiese gente cis, no habría gente trans. Orduan, bestela, hori ez bada gertatzen, ez? Guztion desira izango da cis pertsona izatea, eta hori da oso esperagai. Horregatik esaten hon, aurreko saio batean dauzete aipatzen nora, baina zen batera ez daude prest apurtzeko, ez? Norberak kasuntan zure tiztasuna, ez? Prest daude benetan, eta privilegio hitza ere baita oso maiztua dago beste hitz bat da, baina prest, ez dakit ez? Zenbat betetzen duzu, zein komodo da zure bizitza betetzen duzulako. Eta hor kentzen diozu, transari problemen hasia eta bukaera izan den prest. Horre bai, hori komodidade horretan bai badagoko garrantzitsua dira ustez, eta badago jendea, badaukana potentzialitate komodatzeko baina erabiltzen du esagitea. Claro. Eta jende horrek hartu behar du bere ardura eta inkomodatu.
Porque badago jende bat ezin duena erabaki inkomodatu ez. Zure existentzia da inkomoda. Eta orduan horrek dakartza mi hausten goza. Orduan, potentzialitate hori daukan jendeak hartu behar du bere ardura. Eta egin. Eta ez da agradablea. Porque ez da agradablea. Zer, ni gorputzoloi batetik nator, horrek ez daukat gorputzoloi bat, baina ez daukat maskulinitatetik egiten duelako nire perfua. Zer, bestelan horretik bai. Orduan, honik horren badut pasin bat, lasai nago, espazio askotan, eta nik banekien lodi foi existitzen zela, baina horren badakit zer egin didan. Benetan. Zer nire gorputzak zen dudaketa bat, azkenengo 2 urteetan, eta horrein ez nahiz esfortzatu behar jendeak ongi tratatzeko, ez nahiz esfortzatu behar jendeak ni entzuteko, ez nahiz esfortzatu behar esertarako. Baina ere nik espazio batzuetan erabakitzen dut inkomodatate hori sortzea. Eta batzuetan ez dut egiten, porque behar batzuetan da en todo bien, ulertu nahi duzuna eta jazta ez, baina uste dut potentzialitate hori duen jendeak ulertu behar dugula, gure ardura dela, hori egitea. Zer, ez da batzuk izan dut. Super ados. Niri basatzen zait, feminitat, nire butxtasuna aukera estetiko bat zeneteke, baina eraikia dagoen posibilitate. Feminitatea bete aritzetan egin posibilitatea gainean. Hau da, ni maitatzera eritxen egiteak nire maskulinitatea, baina urte asko izan ziren saiakera batean feminitate horretan leku egiten. Eta nik hori askotan zaitu jendeari, jendeak ondo transnita hori era, no? Zuetan, estetikoki ez, erabaki batzuk, eta que guai, porque hausten ari zera arau superpotenteak, baina guretu bestatzen dut aukera gutxi egontzala horrez. Eta pia guztu dut esan dezuna, porque uste beste gauza batzuetan bai edokada aukera, eta horrek begiratu daitekela zertan gauden prest hausteko ez. Super. Bueno, izan jungo gara, oso guztela gonez entzuten, baina izan jungo gara eta gaurkoan beste proposamen kultural bat edo egin nahi baldin dezuen, nik eragingo bat. Bueno, nik amazter izan bat urte guen. Pelikulak egin amazter eta pelikulak egin negartia eta pelikula oso zarra, Boys Don't Cry, ezin maz. Eta pelikula ikusi nuen lehenengo aldiz, karo, joi todavía, amazortzen egin txagoz, eta gerora ez decía, que movida es que se ve pasando. No en esos términos, no esas maneras es, baina diferente, baina horrelako gauza barendik gertatzen dira beste modu batean, porque al final el sistema también se actualiza. Bueno, nendera ez asko tupaliza bajo ziren, ez? Maskulino bati horren batean. Orduan, nik lehen korputzologi batekin etxera bueltan ez naukan beldurrik, porque no era objeto de deseo, era objeto ya. Baina orain, batzuetan, mehan dut marikon, eta orain de repente badu beldur hori, lehen ditu beste batzuk, orain beste batzuk, se transforman ez, baina hori daude. Eta, bueno, sin más hori, reflexioan barra pelikula gara. Nire izango, datuko dugu zera, datuko gara lekuz saiontarako. Nik nahi dut gomendatu bideoklip bat, eta, kantu bat eta bideoklipa, denaiz taldearen Pass the Sun, eta, kantu oso guapoa da, eta hori hostiral baterako, eta bideoklipa asko gustatzen zait, eta, ikusten dezuenean komentatuko nuke, eta gero, aprobetxatuko esateko denaizek, bere ibilbidea utzi zuela, baina bertako tikideetako batek dauka orain beste proiektua, Ziberrei ditzen da. Eta, nahiz da denaizen ja bazegon genero buruzko irakurketa bat oso niretzako haustaia eta piskaminarismoaren kontra eta hola, gero honek Ziberreik baitere ez gitarriz identifikatzen da, eta orain bere perfoa, ere bere gara zakan feminiari buruzko olako performatibia oso interesantea, eta orain Ziberreirekin jarraitzen du egiten hori oso gauza interesgarria, eta biak gomendatzen ditut. Super. Nik ere kantu bat ekarri dut, hola goian bukatzeko. Jarriko duzu? Pixka bat, eta laizte. Sintonia da, ez da zongo. Urte honen hasiera Txile eta Argentina barrena ibiltzeko sortea izugarri dut, eta Txilen ezagutu non kolektibo moduko bat da, sello bat,
baina ata erreka da pixka bat kantua ematen duena da zea, baina bueno, diskoa da Zibermarika, osea, dena oso gure, eta daukat kantu bat oso polita eta letra oso potentea daukan, eta uste justo gaur hitz egin duguna, bueno, pixka bat goitik bukatzeko, dala Tortasko las Trabas, hau da, esango nuke goiera marika eta travestiak edo transak, bueno, pues, elkarrekin batuta literalki patriarkatuari jotzeko gonbidapen bat da, edo zebat eta usatzen eta uste aldagula jarri eta gero ja bagoaz. Dauka erritmo sogoa. Eta entzuteko lehenengo esaldi horiek.